Atzo egun epera itxeban, eta gaur... Gaurkoren kantatu bideu hau. Good, how are you doing? I know. Well, let me tell you, you guys were amazing. Dancing. I was like, wow. Well, we're just trying, but Oh. it was really hard. Oh, I bet, yeah. Yeah. Elitzatik urten eta ya ez dago edurrik. Horrek nahi dago esan ondo kantatu dugula, eitzaz, ne? Kantatu dugu primeran. Ke ba? Gaur esango nuen abestu da inoz baino txarra. Bajuak super txarto, oza, eski desafinatzen dabe pillo, baina bueno. Nik endot aldote. Bueno, bain jutiko ginen kontzertu batera, baina gehielek esan dozku erungo gaituela, baina gehiel ez dago etxien. Orduan ez dakit nork erungo eskun. Orduan goiez bolta bat emotera. Egitaz, ne? Bueno, lanik eta bain, barkatu gaur ez dutelako asko grabau, baina eske benetan ez dugu askorik egin. Ez dituz, ne? Lizara, gero bazkaldu dugu, eta gero gara, etxeko gauzak egiten, eta ez dugu askorik egin. Eta gauzi da, ezaskula oin etxeko handriek, ez daukela lan askorik guretzako, dagoela hotz, orduen ez dakizela zelein, orduen ez daukela lanik, eta orduen garo, goiz entitzen bola txarto, ze gabiz hemen, badizekun bezken du lanik egin. Horren gabiz, hemen gratis, doainik hemen loitzen eta jaten, eta ez dugu biherrik egiten. Orduan, esan dontzegu, mesedez, bardindara hotz egoti edo, baina guk nahi dugula lan egin, eta dauzela pila gauzak deitzeko, baina ez dakit triste dagoen edo zer, baina ez dago ezer egin nahi. Orduan, gauz horretaz apur bat, ez dakit, preokupatute edo, ez? Arduratute. Hori, arduratute gauz, ze hori berak ez dozku alternatibarik emoten, ez dakit oso ondo nahi, berak nahi dagoen gu jutie hemendik ja, edo, bueno. Ez que den dugu, ez dugu zebez zuzenan esaten, egiten dugu indirektak modu. Hori da. Ez dakigu zer gure dugu eta zer ez dugu. Eta horren ez dakigu zer. Beraz hori, ez dugu askorik egin, eman dugu paseo bat ikusi zuenez, eta oin nikin bihotez gauza batzuk masterari buruz, masteran sartzeko bialdu dituaz gauza batzuk, eta igual ez dakit, pelikulat ikusiko dugu edo. Bai. Beraz, gaurkorik ez dago askorik. Sentitzen dut, baina egun guztitzetan ez dago zure interesgarria egiteko. Orduen ia biherra egiten dugun, eta erakutziko duetia zer egiten dugun biher.